Estelo dira sartu da. Estelo dira? Oraindik ere gehiago aldago. Zer da hori? Arnolen soberakinak dira. Kantos! Arteia itxiera! Irristan behera! Iratxa! Eta zer da hori? Ui, arraioa, meharrak urpelandia bazirudien, estelodiak kiraslandia. Hau lehorragoa da behintzat? Bai, non da Wanda ordea, itxaron apur bat. Ea funtzionatzen duen. Wanda, entzuten badira zu egin garratxi! Guazen! Aurrera! Zenbat eta barrurago, are eta lehorrago dago. Begira hormak, ur guztia zurrupatzen ari dira. Horixe egiten du estelodiak. Ur guztiak kendu soberakinei. Guazen Wanda bilatzera maiz pasa bihurtu baino lehen. Mas pasa? Itzela! Ralfi! Tira, zera ez da itzela, ikaragarria baizik. Ai! Arropatu zaituz! Ederki, Carlos! Salbatu egin duzu! Salbatu ni? Primeranen bileneta! Arnolen digestio aparatuak munduko birarik basatien beldurgarrien eta zirraragarriena da. Eta oraindik ez da amaitu. Ahoa ikusi dugu, baita esofagoa ere. Urdaila, meharra, lodia eta urrena zer. Haren lodiagoa? Ez. Gainerako ondakinekin elkartu behar dugu eta orduan akabotxangoa. Zer? Itxaron, nire ikerketen arabera, ondakinak orain doan? Et. Ez horixe. Nire lehengo eskolan, ez ziguten sekula komunera joaten uzten. Inork badauka burutazio berik? Ahoraino itzul gaitezke eta beste txango bat egin. Wanda! Etorritako bidetik itzul gaitezke. Urratxez urratxik jarraitu dut, eta digestio aparatua tutuluze bat da, zatika banaturikoa. Ahotik abiaturik irriste egin dugu esofagora, gero urdailera, jota bultza meharrera, harik eta estelodian amaitu dugun arte. Eta hemendik irten nahi ez dugunez, atzera egin beste irtenbiderik ez daukagu. Estelodian gora jo dezakegu atzera meharretik zehar urdaileraino. Jarraitu esofagoan gora eta bapatien ahotik irten azkenean. Ez da erraza izango. Arrazoi duzu, Tim. Digestioak beherant bultzatzen du dena. Gogotik aldegindu beharko dugu atzera bueltan, agian ez dugu sekula lortuko. Inoiz ez esan sekulan, tereño. Nola hautsiko dut otartekoak jateko markan neurea aurkitu ezin batut. Ez dut uste otartekoak neurea izan behar duenik derrigorrez. Txokolatezko, bilboro bilpentsagarria. Mendian goaz beti maldan gora. Aurrera ziztu bizian! Hau da erokeria. Beste irteeratik nahiago? Ez, haupa txirrindularitza lagunok. Ekin! Zatirik erratzena egin dugu. Zatirik erratzena? Bai, gogoratzen esofagoan behera bultzatu gaituen giarra? Eta ia eguerdia da, Arnoleko tarteko aiaten badu janadiera untxi beldurgarria datorkigu gainera. Raitiren otartekoa ahalik eta azkarren jan eta marka utxizkero munduan parerik ez daukala pentsatuko du Wanda. Ralfi ordea zuten jarriko da, ez dit sekula barkatuko. Hau komeria. Wanda, hau komeria. Badakit! Ez badut zerbait jaten azkar hor geratuko naiz ezure eta azal. Badakit, otarteko aian eta urdaila berdindurik asmatuko dut aitzakia honik. Arno! Zer? Urdailak horroak atera izan dizkit, baina hitz egin? Arno!
Ralphiren txokolatezko pilborobit tentagarria jaterazoa? Zera tira, bai, aizu, itxoin, nora bizaitizketan? Zure kontzientzia nauzu, Arnold. Ez zenuke jan behar Ralphiren txokolatezko pilborobila. Gainera ez daukazu bat ere gozerik. Ez daukadala gozerik, jango nuke. Gozeak zaudela uste duzu, baina egia esatera egarriak zaude. Benetan? Sinetsi dazu, Arnold. Ea, urbotila gaztuna daukazu bandaren otarteko zorroan. Horretzen irrikitan zaude. Ai, ederki. Aizu, baina zergatik edan dezaket Wandaren ura eta ezin dut jan Ralphiren txokolatezko pilborobila. Wanda atseginagoa delako eta Ralphi baino eskuzabalagoa gauzak erdi banatzen. Eta txokolatezko pilborobila Wandarena izan balitzezan luke beretzako bakarrik nahiko. Aizu, ni zure kontzientzia nahi zaditzen eta egin nik esandakoa. Edan urgarduna ezakillo. Hartu denbora. Bagoaz, Arnold! Kolonka dezagun autobusa burbuila handi bat sortzeko. Eta orain zer? Markarik hautsi aldut urgazdunari zurrutaka. Sekula ez dut markarik hautsiko. Sekula ez dut ezer irabaziko. Honezkero ez dut otartekorik sekula jango. Otordua, aipatu duzu? Zorionak, Arnold. Kanpo ekintzarik ederrena izatearen marka utzi duzu oraingoan. Zer? Nire ametxetako itzulia egin arazi didazu. Ni neu izan alnaiz kanpo ekintza. Bai? Baina nora joan zarete zehazmeaz, Zabel, barrura? Andereño, aurrerantzean ez dut sekula piper egingo irteeratan. Sekula santan ez, zindagizut. Primeran, Arnold. Oi, agian urrengo irten alditik hasiko nahi. Autobus magikoa, mesede? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa?